Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, Jauna, Kristo erruki, erruki, Jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, bizkortu, Jauna, gure bihotza eta gure fedea, eta eragin zure Semearen bideak prestatzera honen etorrerari esker. Biziera santuaz zure sarbitzari izan gaitezen. Zure Seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Nik, Jaunak, zure jainkoak eskutik hartzen zaitut. Nik esaten dizut, ez izan beldurrik, nire nauzu lagun, ez izan beldurrik, Jakob hartxiki hori, Israel mamorru hori. Nire nauzu lagun dio Jaunak, Israelgo santua duzu salbatzaile. Are berri bihurtuko zaitut, bi hortzaldiko are. Mendiak aretu eta xeatu egingo dituzu. Mendiskak lasto bihurtuko, haizatuko dituzu eta haizeak eramango ditu, eta ekaitzak barreiatuko. Zu berriz, Jaunarekin atseginez beteko zera, eta Israelgo santuarekin poztuko. Behartsuak eta eskaleak ureske dabiltza, eta urik ez egarriak lehortu dien ingaina. Nik Jaunak entzungo diet, nik Israelgo jainkoak ez ditut utziko. Mendi larrutuetan ibaiak sortaraziko ditut, eta ibar erdian iturriak. Basamortua ur gendi bihurtuko dut, lur idorra iturburu. Zedroak ipiniko ditut basamortuan, eta akaziak, mirtoak eta oliondoak. Zumarrak ipiniko ditut eremuan, eta zipresak eta ezpelak haiekin batera. Guztiek ikus dezaten eta ezagutu, gogoan hartu eta jakin, Jaunaren eskuak duela hori egin, Israelgo santuak duela hori sortu, Jaunak esana. Erantzun salmoa, kupibera da Jauna eta errukiorra. Goraipatuko zaitut ene jainko, ene errege, bereinkatuko dut zure izena beti ere. Kupibera da Jauna eta errukiorra. Ona da Jauna guztientzat, errukior berak egin dituenentzat. Kupibera da Jauna. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jendeari, egiaz diozuet, ez da sortu amaren semerik inor, Joan bataiatzailea baino handiagorik. Hala ere, zeruetako erreinuan txikiena, ura baino handiago da. Joan bataiatzailearen egunetatik gaur daino, zeruetako erreinua indarrez irabazten da, eta indar egiten dutenek hartzen dute. Profeta guztiek eta legeak, Joan etorri arte hotsegiten zuten profeta hitza. Hartu ontzat nahi baduzue, baina hau da, etortzekoa zen Eliasura. Belarririk duenak entzun bezala. Jaunak esana. Isaiasen gaurko irakurgaiak halako esan genezake itxarotena transmititu nahi digu, lasaitasuna. Naiz eta momentu txarretan egon persona bat sekulan ez dela, nola baitere utzi behar edo ez duela amore eman behar, baizik eta beti eduki behar duela halako konfiantza sakon bat jangoikoarengan. Ikusten dugu Jaunak bere herriari nola hitz egiten dion, ze kariñoarekin. Esaten dio, eskutik hartzen zaitut, ez izan beldurrik, esaten dio,
Ar txiki hori moduotan deitzen dio Israeli, halako kariño berezi batekin, esan genezake, aita batek, ama batek, bere ume txiki bati hitz egingo balio bezala. Hain zuzen ere, hoxe nahi du Jangoikoak guk senti dezagula berekiko. Gure sentimendua izan dadila, ume batena, bere gurasoekiko sentimendu hori, ez morroi edo neskame batena, edo esklabu batena ere gutxiago, horregatik Jangoikoaren ganako errespetua, batzutan Jangoikoaren bildurra, deitu izan da, baino ez da halako morroi batek edo neskame batek eduki behar duen bildurra bezala baizik eta seme batek, alaba batek eduki behar duen errespetua. Baino konfiantzaz betetako errespetua edo zein kasutan. Hoxe da Jangoikoak transmititu nahi diguna. Baita ere, Jesusek ere gehiago esaten digu, adiskide bezala sentitzea nahi duela Jangoikoak. Baina Iturtzarrean ere agertzen zaigu errealitate hori. Jangoikoak bere herria maite duela, gertu dagoela, ez duela eskutik uzten, eta nahi du bere herriak konfiantza hori, itxaropen hori senti dezala barrendik. Horregatik, pixkatek pentsatu behar dugu, basamortuko ejemplu batzuk jartzen ditu. Hemen Isaiasek, han lurralde hartan, guk oain dauzkagun euri guzti hau egin eta zailago daukagu entenditzeko, baina lurralde hartan basamortua dago, eta basamortuan euririk botatzen ez duen tokian den ematen du hila dagoela, ez da deuse apenas kaktusen bat eta olako batzuk azten dira bertan, baino ematen du ez dagoela deus, han belarrik eta zerik eta ez da azitzen. Horregatik, nola baitere, Isaiasek ejemplu hori jartzen du, metafora hori erabiltzen du. Jangoikoak basamortuan ere, eremuan ere, ezer ez dagoen tokian ere, berak sorreraziko dituela, diren arbola guztik eta pilo ikaragarria aipatzen ditu, akaziak eta mirtoak eta oliondoak eta zipresak eta ezpelak eta denetik sorreraziko dituela Jangoikoak. Batez ere, herriak eukizezan konfiantza sakon hori. Guk ere eskatzen diogu, abendualdiko giro hontan murgildurik gauden honetan, senti dezagula itxaropen hori, konfiantza hori, ume batek bere gurasoekiko sentitzen duen errespetua, konfiantza eta maitasuna guk Jangoikoarekiko senti dezagun. Egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu itxaropenik gabe bizi diren guztien alde. Jangoikoak indarra, itxaropena eman dezaien, eska dezaiogun jaunari. Eta baita ere eskatuko dugu estu eta larri, edozein beharretan, edozein premietan bizi diren guztien alde. Jangoikoak guztiei lagun dezaien, eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Dedikatua zu jauna, zerurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiarenak sortua, hause egingo zaigu biziaren ogi. Berinkatua zu jauna, zerurren Jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri dizugun ardo hau, matxoldaren indarrak eta gizakiarenak sortua, hause egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna zure esku zabaletik hartuta dakarzkizugun doaiak. Egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun eukaristia,
zure erospenaren betiereko sari gerta dakigula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen ornai eta beti, guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jangoiko al guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten dugun saria. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau, beti eta beti abeste diogu. Eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da, santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose haren senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nega zeruan bezala lurrean ere, eman ikuzu gaur egun ontako horia, barkatu gure zorrak, guk ere zure zorrak barkatzen egun ezkero,
eta ez guten taldia, baina atera gaitzazu gaitzi. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuagietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, nolezue pakea ezarri. Jangoikoaren bildotxa, zubiantzen dezu munduko pekatua, garruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zubiantzen dezu munduko pekatua, emai duzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren mairade. Jauna,
egin dezagun otoi. Hon egin dezaigula jauna, orain ospatu dugun sakramentu honek, eta egizu mundu honetako gauza ieskorren artean erromes gabiltzanok, zeruko ondasunak maita ditzagula, eta hoietan jar dezagula gure bihotza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.